Kaixo, egunon. Bueno, ikerlari izatea da ikerkuntzan aritzea. Ikerkuntza izan daiteke formalizatua edo ez informalizatua. Baina bueno, esango nuke ja formalizatzen dugunean ikerketa bat dala bilaketa bat, gogoeta bat egiteko aukera, sakontzeko fenomeno edo errealitatean. Horretarako normalean, ba, erabiltzen dituzu teknika batzuk, arloaren arabera bat teknika diferenteak, analisiak egiten dituzu, bueno, prozesu pizka bat formalizatu bat. Errealitateaz pentsatzeko eta errealitatea sistematizatzeko. Mariluz Esteban Galarza, 1949ko azaroaren batean jaio zen Pedrosa de Valdeporresen, Burgosen. Hala ere, txikitatik Basaurin bizi izan da. 1983an EHUn medikuntzan lizentziatu ostean, familia plangintzako mediku izatea erabaki zuen, baina Mariluzek gauza gehiago zituen borborka buruan. Gizarte antropologia doktore titulu atera zuen Bartzelonan eta unibertsitatera jauzi egin zuen antropologiako irakasle eta ikertzaile izateko asmoz. 1983an defendatu zuen Espainiar estatuan aitzindari izan zen tesia. Ikerketak berretsi egin zuen herritarren eta batez ere emakumeen ikuspegi individuala eta kolektiboa kontuan hartzea funtsezkoa dela. Bide horretatik ikuspegi teoriko metodologiko berria garatzen hasi zen, gorputzaren antropologia. Marko teoriko eta metodologiko feminista erabiltzen duen AFIT antropologia feminista ikerketa taldeko koordinatzailea ere bada. UEurekin lehen harremana 80ko hamarkadan izan zuen. Orduz geroztik, hainbat liburu eta artikulu idatzi eta hainbat ikastaro eta jardunalditan hizlari aritu da, bertako kide gisa. Ezagutzaren sorkuntza toki desberdinetatik egiteko metodologia oinarrian hartuz, talde lanean oinarritzen den jakintza partekatuan bide urratzailea ere izan da. Hau guztiaz gain, 24 doktore tesi zuzendu ditu, 11 argitalpen kaleratu du eta mugimendu feministan kide aktiboa da. Gaur egun oraindik Basauriko kaleetan topatu ahalko duzu Marienea emakume etxera doala. Bueno, ni ikertzen hasi nintzen doktorego tesia egin nuenean, ni nengoen lanean famili plangintza zentro batean, Basaurin. Bueno, ginekologia, baina ambulatorioko ginekologian, erabaki nuen doktorego tesia egitea guk egiten genuen lanaren inguruan, eta bueno, ba, antropologian sartu nintzen, Teresa del Bayerekin harremanetan jarri, eta hor. Garai hartan, orduan antropologiaren arloan ero sartu nintzenean, ja bazeuden antropologo batzuk euskaraz lan egiten zutenak, ni sartzen naiz 80garren hamarkadan, baina 80garren hamarkadan ja badaude hor lan batzuk oso importanteak izango direnak, ba Jose Martina Palategi, Mikel Azurmendi, Joseba Zulaika, Kepa Fernandez de la Rinoa, hor badaude ja antropologo batzuk euskaraz idatzi dutenak, ezta? Ni gehiago sartzen naiz genero antropologian edo antropologia feminista deitzen duguna gaur egun. Eta antropologia feministaren lehen lan fundazionala edo Mujer Vasca imagen y realidad izango da. Teresa del Valleek zuzentzen duen lantalde handi batek egiten du, horre ere egongo dira antropologo batzuk, Jose Martina Palategi, Carmen Díez, eta bueno, hor gazteleraz argitaratuko da, baina bueno, gero ja bebai euskaraz ere aterako dira lan batzuk edo, eta antropologia feministan gero eta gehiago egin dugu euskaraz, baina poliki esango nuke. Gaur egun ja hor aritzen garenok antropologo feminista asko gaude Euskal Herrian, eta hor danak ez badira gehienok euskalduna gara, euskaraz egiten ditugu gure lanak eta argitaratzen ditugu. Egia da gaur egun ere gure publikoa ez dagoela bakarrik Euskal Herrian, estatu mailan ere badugu publikoa, esan nahi dut gure lanak zabaltzen dira estatu mailan, Latinoamerikan ere bai, Europan gutxago, baina Latinoamerikaneko. Orduan, bueno, gure hizkuntzak ez dira bakarrik euskara, gaztelania, inglesa, apur bat bai, hizkuntza desberdinak erabiltzen ditugu. Baina bai, esango nuke
bilakaera importante izan dela, gero eta gehiago euskaraz egitera, ezta. Esango nuke tentsio batean gaudela, ezta? Osea, nahi dugu euskaraz egiten dugu, parte hartzen dugu, adibidez Udako Euskal Unibertsitateak antolatzen dituen mintegietan edo bestela ere, euskaraz, ezta, aritzen gara, baina claro, gure publikoa ere ez da bakarrik Euskal Herrikoa, orduan gazteleraz ere kongresuetan edo argitalpenak eta halako gauzak, orduan bai, hor tentsio badago. Gero gainera tentsio badago bai lanen aitortzari buruz, gaur ezaguna da eragin faktorea, impacto faktorea oso importantea da gure lanean, eta euskaraz dagoena beti ez da kontatzen, batzutan bai, baina beti ez da kontatzen, eta bueno, horri ere kontuen hartu behar dugu, batez ere jende gazteak nahi badu pizka bat unibertsitateko karrera bat egin, ba, kontuan hartu behar da. Orduan bai, hor tentsio badago ez dena erresa, ez dena erresa eta hor ez gaude bakarrik antropologian, orokorrean, ezta? Apustu aktibo bat egiten badugu ere, ba, kontuan hartu behar ditugu beste faktorio guztiak. Ez dut aipatu, baina nik uste gure kasuan ere importante izan zen momentu batean bigarren zikloko antropologia karrera hasten da, 1985ean eta segidan bi lerro zabaltzen dira, gaztelaniazkoa eta euskarazkoa. Eta horrek ere eraman gaitugu euskaraz aritzera, ze klaseak euskaraz eman behar genituen. Horretan importantea izan da gu geneukan kontzientzia, ezta? Baina be bai ikasleek egin dituzten aldarrikapenak, oso ikasle, ez dakit, aktiboak ere militanteak, euskararen militanteak eduki ditugu, zentzu honean esaten ari naiz. Eta orduan ba bueno, horrek ere eraman gaitugu be bai bizkana pizkanaka gure arloa euskaratzerat. Guk gaur egun adibidez gu daukagu ikerketa talde bat, antropologia feminista ikerketa taldea deitzen dana eta guk danok euskaraz aritzen gara. Baten batek ez badu hitz egiten ulertu, behintzat ulertzen du, gure bizi modua euskaraz egiten dugu. Ni sartu nintzen ja ibilbide batean. Antropologian sartu nintzenean, sartu nintzen Teresa del Valleek nolabain lideratzen zuen taldean, ez da hor beste batzuk ere bazeuden, lehen aipatu dut, Carmen Díez Mintegi edo Txemia Paulasa edo beste batzuk. Eta ibilbide horretan sartu nintzen, ez da. Ibilbidea esan nahi dut hor filosofia bat zegoen, lan egiteko filosofia bat. Teresa del Valleek guri irakatsi zigun, talde lana oso importantea dela, naiz eta norberak euki ibilbide propio bat, ezta? Norbanakoaren ibilbidea, eta nik neuk euki dut, baina taldea oso erreferentzia importantea zen, besteak ere lagundu, nolabait elkarre elikadura bat egotea, eta hori da nik jaso nuena, eta hori da ni saiatzen naizena egiten. Bai nire adinekoekin, baina bebai gaur egun ja jende gazte asko dago, nirekin lan egin izan duena edo bestela ere, eta bueno, pues hori da guk deitzen diogu horri filosofia kolektibista bat, ezta? Kolektiboa guretzat oso importantea da. Horretaz aparte, klaro, guk ere ibilbide komunitario daukagu, ikerketa feministen arloan gaude, batez ere EHU-n, ezta? Unibertsitatean, masterrak bultzatu ditugu, disiplin arteko masterrak, adibidez, engu gaude ikasketa feministak eta generokoak masterrean eta doktorego programan, eta hor gizarte zientzietako ikerlariak eta irakaslea gaude, eta, bueno, historiakoak ere bai, eta, bueno, ba, guretzako aliantza horiek nahita eskoak dira, ez da. 2001ean sortu zen lehenengo masterra Euskal Herriko Unibertsitatean, emakume eta gizonen berdintasunarena, gaur egun ere martxan dagoena. Eta 2006ean sortu genuen talde bat, ekimen deitu genuena, sortzeko beste master eta doktorego programak, eta bueno, horretan gaude gaur arte, eta harreman asko ditugu disiplin artean. Orduan, bueno, nolabait kombinatzen dugu antropologian egiten dugun lana, soziologo batzuekin ere gu gaude ikerketa taldean, eta bebai beste arloekin daukagun harremana klaseak emateko, lanak zuzentzeko, tribunalak antolatzeko edo zein lan. Ondo ikusten dut. Batzutan iruditzen zait pizkat, ez dakit konplejotik edo egiten dugun, iruditzen zait nahi dugula alderatu gure lana mundu mailan, ondo iruditzen zait hori edo Europa mailan edo. Baina claro, gu oso herri txikia gara eta batzutan iruditzen zait txikitasun hori ez dugula kontuan hartzen eta pentsatzen dugu, ba, arela Frantzia bezala edo Britania handia bezala, eta ez, jende gutxi gara eta ikertzaile gutxi.
Baina orokorren esango nuke maila polita dela, adibidez ikerkuntza feministan edo antropologian gu gure lana proiektatzen dugu bebai hemendik kanpo, erreferentzia bat gara antropologia feministan adibidez estatuan eta esango nuke Latinoamerikan ere bai, gehiago estatuan, eta baditugu ba, kide asko, eta gure lana, gure lanak badauka aitortza bat, ez da? Orduan, bueno, orokorrean esango nuke gauza interesgarriak egiten ditugula, metodologikoki eta teorikoki ere, ba, bueno, berritu egiten dugu, gaur egun asko hitz egiten da berrikuntzaz, ba, berritu egiten ari garela, jende gaztea dator oso potente, oso ondo prestatuta, oso gai interesgarriak aztertzen, orduan, orokorrean behintzat gure arloan esango nuke Euskal Herriko maila, bueno, nahikoa eta nahikoa baino gehiago dela, ezta. Gero, lehen zera ikuspegi komunitarioa aipatu dugu eta hitz egin du batez ere unibertsitate barrukoa, baina, klar, kontutan hartu behar da, ikerkuntza feminista adibidez Euskal Herrian ez dela bakarrik egiten unibertsitateetan. Egiten dabe bai, unibertsitateetik kanpo, ba, zentro batzu daudelako, elkarte batzuk, enpresa batzu daude ja gaur egun, gizarte zientzietan eta orokorrean, ezta. Orduan guk ere harremanak baditugu hoiekin, egia da unibertsitatean egoteak ematen dizula estatus bat, baina bueno, hala ere guk harremanak mantentzen ditugu ahalik eta horizontalen, ezta. Eta feminismoa eta ikerkuntza feminista guztion artean egiten ari gara eta hor gainera ikusi behar da harremanak. Hor gertatzen dena da batzutan unibertsitatean gaudenok edo behintzat gobernuan daudenek pentsatzen dute edo esaten dutena da ezagutza sortzen dela unibertsitatean edo akademian eta gero pasatzen dela gizartera. Eta, bueno, nik horrela ez dut ikusten, guk horrela ez dugu ikusten. Pentsatzen dugu behar ditugula bebai ezagutzaren ekoizpenaz pentsatzeko beste irudi eta metafora batzuk ez direnak hain norabide bakarrekoak, asko zirkularragoak direnak, eta nik behintzat horrela ikusten dut ikerkuntza feministan. Guk egiten duguna beste batzuek baimena ematen diote da aitortza, baina gu ere likatzen gara horrekin, parte hartzen dugu amankomunean gauza askotan, eta hori importantea da. Eta esango nuke ikerlari gazteak ere horretan daudela. Pentsatugu ikertzaia garela, baina asko garela bai aktivistak. Ezta? Elkarte batean zaude, edo ez dakiz ekimenetan zure herrian edo Euskal Herri mailan, eta klaro, batera doa hori dana, edo batera joan beharko luke. Eta horre gero ikerkuntzan ba, eragina handia dauka, ez da? edo ekoizpenean. Orduan bai, nire lanaren parte bat gaur egun da gazteak laguntzea, akompainatzea eta nire lan egitea. Nik bi zutabe horietan ikusten dut nire burua, ez da? Azten direnak eta bueno, gauza interesgarriak egiten ari direnak lagundu edo beraiekin ere egon eta ikasi beraien gandik, ez da? Orduan bai, nik uste dut ikertzaile gazteen arrobi interesgarria eta polita daukagula Euskal Herrian. Egoera honean bagaude ere nik uste otor badaudela kezka edo erronka batzuk aspaldi daudenak, baina gero eta geriago ere gelditzen direnak. Bata da euskaraz egiten denaren aitortza. Aitortza esan edut Euskal Herritik aparte. Eta hori ez da erresa. Ez da erresa erabiltzen diren baremazioak ikertzaile baten lana ebaluatzeko, oso zorrotzak dira, oso merkantilizatuta dago ikerkuntza eta argitalpenak eta hori, eta hor euskara beti da ahula, ez da? Orduan, bueno, erronka hori badugu, argi eta garbi, eta pentsatu behar da zer egin horretarako, eta borrokatu Euskal Herritik kanpo, eta Euskal Herri mailan ere bai, ze batzutan topatzen dituzu ikertzaileak esaten dutena, baina bueno, euskaraz egiten duzuena, claro, guk esaten dugu kalitatea ezin da neurtu bakarrik zenbat zita dituzu atzerrian, kalitatea da, eta beste hori bada erronka bat, itzulpenena ere bada erronka bat, euskarara ekarri inglesez edo gazteleraz argitaratzen diren zera testuak. Claro, nire garaian nik karrera gazteleraz egin nuen, gazteleran menperatzen dut, eta nik irakurri dezaket gazteleraz, inglesez bebai, nahiko ondo. Claro, baina jende gaztea ja ikastolan egon direna edo eskola publikoa euskaraz, eta hori ba, hobeto manejatzen dira euskaraz. Orduan, bueno, testuak arrazoi desberdinengatik euskarara ekarri behar dira. Hori esango nuke dela bebai gaur egun gure arloan ere beste erronka bat. Eta beste erronka bat da ikertzaile gazteak horretaz hitz egin dugu, baina ez dut esan eta azpimarratu nahi dut, euren egoera, lan egoera finkatzea, nahiko modu prekarioan edo erdi prekarioan daude ikertzaile asko Euskal Herrian, unibertsitatean eta unibertsitatetik kanpo,
Eta hori ere nik uste dut erronka bada, osea, mantendu nahi badugu ikerkuntza arlo sendo bat Euskal Herrian, ba zer egingo dugu jende gaztearekin? Ze claro, batzuk egiten dute tesia, baina gero alde egin behar dute, ez daukie plazarik edo dituzten ordezkapenak edo gaur egun horren inguruan prekariedadearen inguruan keja asko daude eta gogoeta asko eta hori ere esango nuke dela beste erronka nagusi bat.